Kaixo, oraingoan erakutsiko dizuet nola erabil dezakegun Drive bertan gure txostenak txertatzeko, materialak igotzeko eta dokumentu baten barregoan halako estekak egiteko. Aurreko astean beste bat prestatua nuen, baina Googlekoek aldioro gauzak aldatzen ari direnez, oraingoan interfaz edo aurkezpen berria erakutsiko dizuet. Gure edo norberak hezkuntzako postara sartu ezkero, goikaldean badakizue hemen laukitxo hauetan agertzen zaizkigula erabili ditzazkegun beste zenbait funtzio. Beraz, drivera emanik, joango ginen Drive lekura, eta interfaz hau aldatu egin dute. Lehen, hemen, nire unitatea da nire gauzak, nik hor txertatzituan gauzak, eta gero, hemen, lehen zen compartido conmigo, eta oraingoan, ikurronekin aktibidad dagoen honetan, agertzen zaizkigu gurekin partekatutak daudela. Goiko aldean, gogoratu, karpeta bat partekatu dena, departamentuak izenarekin, ordan ematerakoan, berak aurkituko dit, eta zuzenean joko dut karpeta horretara. Guztiok partekatuta daukagun karpeta horretara. Nire mintegiko karpeta bilatzen dut, eta barruan emanik, informazioa ateratzen dut, sartuko gara. Gure kasuan, aurreneko lanak bertan dauzkagu, dokumentua irekitzen dugu, eta bertan, hemen dauzkagu zereginak, aurreneko zeregina, jarduera aurre ezagutzak aktibatu ondoren solasaldia denon artean, ariketan segida batzuk egin, bai, batzuk ja prestatuak ditut, eta esate baterako hemen hirugarrenean, jarrita dauzkagu, zenbait gauza egiteko, ikusten dute, edo laugarrenean, horrela erakutsiko dizuet nola txertatu daitekeen web baten esteka. Kasu honetan, Nazio Batuen Erakundearen gune bat denez, bere web helbidea aurkitu eta erabiliko dugu. Beste leihatila batean, bilatzen dut zein den helbidea, selekzionatzen dut helbidearen esteka, eta honetan web sartu dut esate baterako web lekuan, eta goikaldean badaukazue katearen ikurra, insertar un enlace deritzana, eta hortxe txertatu egiten dut, eta jada esteka bat egina izango dut. Drivek eskaintzen digun aukera, besteetan kontrol ematerakoan irekitzen dugu, Driven kasuan, kontrol eman eta irekitzen zaigu helbidea, eta hor badaukagu eliminar, aldatu, edo zuzenean ematen badiogu, irekiko digu beste leiho batean daukagun dokumentua. Aldi berean, esate baterako, gure kasuan, erabiltzen ditu prestatu ditugun txosten batzuk, bai? Eta kasu honetan, esate baterako honetan, jarriko dugu txosten berria, Sahararen txostenarekin, guztiok irakutsiko dizueguna. Vale? Eta txostena nola, edo dokumentua PDF-a nola igo dezakegun ikusteko, erakutsiko dizuet erresa oso dela. Banago, karpetan, gure karpetaren barruan, vale? Dago, berdin du, eta badaukagu sortuta beste azpikarpeta bat material didaktikoekin. Gure kasuan, gure kasuan bideoak eta hainbat dokumentu. Honak, dokumentu bat txertatzeko, aurkitzen dut nire ordenagailuan non dagoen, minimizatu egin dut, eta arrastra eramatearekin, ikusten duzu irekitzen dela, nahikoa izaten da. Hor bota, bere momentu, bere denbora behar du, kasu honetan mega baten ingurukoa zelako, eta igo egiten denean, galdetuko digu ea partekatu nahi dugun, karpeta partekaturik dagoela, edo halako zerbait, bale? Bihurtu konbertitu nahi ote dugun Driveen formatura, orduan hemen igota dago, Iturrama Sahararekin ikasleen txostena dugu, oraintxe igotakoa, eta orduan, orain interfaza aldatu egin denez, hemen goikaldean badugu obtener un enlace, honi ematen baldin badiogu, ematen digu artxibo honetarako esteka. Hori kopiatu, lehen beste bera batera artxiboa ireki behar zen eta partekatu, baina orain badirudi horrela erresagoa dela. Eta gure kasuan, txostenean jotzen dut dokumentura, eta bertan txertatzen dut partekatzeko helbidea. Goazen probatzea, ea ongi ateratzen den ala ez.
kargatzen ari da, eta bertan daukagu guztiekin partekatuko dugun txostena, non ikusgai dugu, Sahararen aurreneko kontua da, dato batzuk, badugu Sahararen okupazioaren inguruko historia, kokatu izan dugu bere eskualdean, sortu dugun historiaren laburpentso bat, bertan dauzkagu kontzeptu batzuk osatzeko, galderak, paratzen dizkiegu kausa eta ondorioak nahazteko eta erlazionatzeko, eta hainbat testigantzaren kontuak, eta beste zenbait gauza landu eta ikusiko ditugunak. Espero dut guztiei erabilgarria suertatzea.